Negarra bekainetan eta ezetasuna hanketan, zaku barruan uzkurtuta dardarka. Behintzat pare bat ordu edo lo egin dut gaur, eta goxo amestu ere bai. Egia izango da gauean temperatura 4 gradutik bera ez dela jaitsi. Horregatik omen dago hemen hainbeste jende gaur hondakinetan. Aterpea ez zutelako ireki. Niri 5. Total, urtean ara joateko 3 egunetatik 2 gastatu ditut. Eta ez dut bestea inolaz ere erabiliko. Hotze ziltzea nahiago. Zubi baten azpian bai, baina motxila burko gisa eta ametsetan zenduko nintzateke gutxienez. Aterpean lapur asko dago eta ezingo nuke lorik egin. Eta inori ez zaio inporta. Dirua lapurtu zidan putakumea harrapatuko banu, labankada bat emango nioke. Kartzelara behingoz, ojala. Behintzat nire amets goxoak gehiago irango lukete ziegan. Eta janaria ere badago espetxean. Pikutara askatasuna. Azken finean, hemen ez dut askatasunik ez jatekorik. Jangela solidarioa beteta dago, saia zaitez datorren astean. Ez dugu itxaron zerrendarik, sentitzen dut. Ez nieke horrelako hitzei berriro eskerrak eman beharko. Irribarretxu, zutan. Ara, arratoi bat, ostia, nola ez? Esnatu! Oraindik ez duzu ikusi ogia puska bat ibaiaren bazterrera ekartzea ez dela ideia ona edo zer? Hobe goxo amestea gozaltzea baino. Soilik ametsetan esango dizute honegin. Kaixo, ongietorriak aterpera, gaur aporofobiaz mintzatuko gara eta horretarako 2 gonbidatu ekarri ditugu. Jone Arnedo eta Maria Argain, biak Paris 665-eko gizarte langileak, Paris 665 kokatzeko gizarte bazterkeriaren aurkako Nafarroako sarean dago, eta hasteko konta iguzuez, zer egiten duzu zuek Paris 665-en? Bueno, gu Paris 665-en lan egiten dugu bazterkeria eta pobrezia egoeran dauden pertsona eta familiekin, eta oinarrizko behar horiei kobertura ematen diago, ez? Horrela orokorrean esan da. Ze oinarrizko beharretan zentratzen zarete? Elikagaietan, hasiera batean badauzkagu 2 rekurtso ezberdin, bada jantokia eta bestea bada despensa... Biltegia. Euskaraz, eta hasiera batean egiten duguna da urteko 365 egunetan pertsona hauei jateko plater bat eskaini eta baita ere ez soilik hori, baina hasiera batean janzkera ere nolabait hartzen dugu eta ematen diegu aukera ere Pariseko dendetan janzkera eta arropa eta bar lortzeko. Orain arte entzulegoari ez diogu esan, baina ni ere Paris 665-en parte naiz. Eta segurenik horregatik galdetu nahi dizuet, ez? Hasieran entzun dugun ahotsaren errelatuak ez dira ausaz hartutakoak eta asmatutakoak, baizik eta denak egiazkoak dira eta segurenik buruan izango dituzue horrelakoak eta identifikatuko dituzue, ezta? Bai, nik uste gure erabiltzaile askoren errealitatea hori dela zehazki gainera momentu honetan neguan gaudela, ez? Eta kale egoeran daudenen errealitatea dela, sobre todo. Ezakit arratoiekin lo egitea, mantarik ez izatea, aterpetxera joateko aukerarik ez izatea, jantoki sozialean edo solidarioan ere sartzeko aukerarik ez izatea, eta galdetu eta galdetu berriz baino aukerarik ez izatea. Bai. Nire ustez, irakurri duzun testua islatzen du oso ongi gaur egun Iruñan bizitzen dugun egoera eta pertsona askok bizitzen duten egoera nolabait ez dela ikusten edo ez dugula ikusi nahi, ez? Ez dugu ikusi nahi, baina aldi berean areagotu egin da. Nabaritu duzue lan gehiago dagoela eta lan horretatik kanpo jende asko geratzen dela kanpo, ez bakarrik Paris 665-en, esan nahi dut hau orokorra da, baina zuen kasuan nola bizi duzue hau? Nik uste pobrezia orokorrean areagotu egin dela eta areagotzen ari dela. Ezakit lan prekarioek eragin da, prezioen igoerak,
ez dakit eski izan daitezke 1000 gauza eta horrek guztiak horren guztiaren ondorio da, gaur egun Iruñan, gure testu inguruan jende asko geratzen dela jantokian sartu gabe eta beste entitate askotik kanpo ere. Eta zaiena igual kasu hauetan, esatea hori ez, ezagutokirik, nola bizi duzue zuek profesional gisa hori esan behar izatea. Egoera zaila da ez, profesional moduan eta bai pertsona moduan. Jantokira etortzen dira egunero jateko behar duten pertsonak beste errekurtso batzuetara sartzeko aukerarik ez dutenak eta ari gara hitz egiten jatea, Bai, oinarrizko pertsona bezala oinarrizko behar bat, ez? Eta, claro, ez esatea, atea jotzen diguten pertsonei azkenean ez soilik profesional moduan, baizik eta pertsona moduan baita zaila eta deserosoa. Eta neketsua ere. Neketsua ez etortzen zaizkigu pertsona asko, ez dakit, etorri direnak igual 2 hilabete luzez. Eta, bezakin, niri pertsonalki egiten zaiz zaila, Mariak esaten zuena ere ez, baina eta neketsua, oso neketsua. Eta, karo, ere pentsa, jatekorik ez duen pertsona bati ere, ze zail egiten zaion horri ez. Eta konfrontazio momentuak ere sortzen direla eta horrek asko zailtzen duela dena. Bai, jendeak ere ez du lertzen ez, zer den Paris 665, ea zerbitzu publiko bat den, ez den, jende asko ere beste toki batzuetatik dator eta oso zaila da. Eta arazo hauei guztiei beste bat gehitu behar diegu, badela aporofobiarena, ez? Eta horretaz mintzatuko gara gero sakonago. Zuk, Maria, egin zenuen zehazki zure gradua mailerako lana aporofobiaren inguruan. Kontzeptua igual nahiko berria da eta jende asko ez dago hain ohituta, ez igual gehiago beste fobia batzuekin. Azaldu iguzu zer den aporofobia. Aporofobia bada pixkat, terminoa hartzen duena edo hartzen duen ideia da pobrei edo errekurtso ekonomikoi ez daukaten pertsonei gizartea sortzen duen beldurra edo nolabaiteko egoera deseroso hori, ez? Orduan, ez da berdina aporofobia eta xenofobia, dira termino ezberdinak, aporofobia egiten dio referentzia, justo hori, pobreak dien pertsoneak edo errekurtso ekonomikoak ez dituzten pertsonei gizarteak egiten dien bazterketa. Eta pobreziaz aparte ez, pobrezia areagotu da, areagotzen da aldi berean arekin batera aporofobia? Nik uste bai, ustetan bai. Nik uste gizarteari geroz eta gehiago molestatzen diela kale goran dauden pertsonak, supermerkatu baten atean ikusten duzun eskalea ere, nik uste hori areagotzen ari dela. Eta baliteke igual areagotu izana zen pobreziarea areagotzen da guztion ganez, eta ikusten dugu ispilu moduan pobrezia goran dagoen pertsona hori, ez dakit hortik. Bai, niretzat interesgarria, niretzat garrantzitsua da ideia jakitea pobrezia egoeran dagoen pertsona bat edonork izan daiteke, ez? Bai. Pobreak ez dira pobreak nahi dutelako eta diskurtso horiek askotan kalean entzuten ditugu eta horiei kontra egiteko pentsatu behar dugu pobrezia eta esklusio egoera horiek askotan edonori gertatu alzaiolan, edonork galdu aldezake lana eta egunen batean, olako egoera batean bere burua ikusi, ez? Eta nik uste pandemiak hori zehazki asko islatu zuela, ze guri ere profila nolabait, guri Parisen esan nahi dut, profila nolabait aldatu zen, eta nik uste hori pandemiak asko islatu zuela hori. Agian lehen, más o menos, hilbukaerara
ongi iristen ziren familiak lana galduta ez direla iristen. Eta ikusten direla, Paris bezalako entitate batean astero jana jasotzen edo gure jantoki batean bere etxea ere galdu dutelako. Eta horiek ikusi ditugu Iruñean eta Iruñeko jendea. Burura etortzen zait diozunarekin erlazionatuta, gu baino urte gehiago daramatzaten pertsonek, Paris 6 esaten dutela edo gogoan dutela, hasieran sortu zenean, 2009an, gure gana etortzen ziren migrante gehienak, etortzen zirela Hego Amerikatik, eta orain orokorrean Magrebetik eta Afrikatik, ez? Eta orain, xenofoboek edo ikusten dituztela aurreko migranteak onak balira bezala, ez? Eta egungoak ez. Horren atzean argita garbi, ez? Badaude gauza asko, egon daiteke arrazismoa, egon daiteke xenofobia, baina argita garbi hor dagona da klase irakurketa bat, eta zapaltzaile eta zapalduon irakurketa bat, eta aporofobia. Bai, gauza da aporofobia nire ustez ez dela soilik ematen kontekstu batean, ez? Segurazki aporofobia sufritzen duten pertsonek askotan izango dutela, ere sufrituko dutela xenofobia egoerak, eta ez dela soilik gai bat dela soilik aporofobia baizik, eta hor sartzen da xenofobia, genero ezberdintasunak ere, eta holako gauzak. Bai, transversalki hor sartzen dira beste 1000 gauza, ez? Bai. Bai. Eta honekin lotuta, nahi sortu zaita hausnarketa bat, eta bada, askotan ere jartzen ditugula etiketa batzuk, ez? Besteak eta gu ezberdintzeko, lehenago esan dugu, ispilu moduan ez ditugula ikusi nahi, pobrezia egoera batean dauden pertsonak, ez? Egoera horretatik urrun sentitu nahi dugulako gure burua. Eta horregatik igual erabiltzen ditugu askotan beste etiketa batzuk, ez? Dela arraza, dela generoa, dela beste edozein egoera, batzutan ere egon daitezke hor adikzioak edo, ez, erruduntzeko norbait, eta horrela ni salbu sentiarazteko. Bai, nik uste hori ez, esaten duzuna, justifikatzeko erabiltzen dugula, ez? Nolabait distantzia hori justifikatzeko, eta nik ez dut lagundu nahi, eta behintzat ez laguntzea, ez dut errealitate hori ikusi nahi, eta ni hemen nago eta etiketa guzti horiekin, lasai nago distantzia horrekin. Bai. Orain egingo dugu geldiune bat, eta ikusiko dugu honen guztiaren inguruan ze iritzi duen kaleak, eta horretarako joko dugu kale hotxetara. Gurekoiak, garelako eta gugan baino ez dugula pentsatzen edo, hori izango litzake. Ezakit zeintzuk diren kausa nagusiak, baina kausa batzuk izan aldira, igual klase medianismo horren identitatea sortu digutela, zuek ez zarete langile klasea, zuek ez zarete herria langileak, zuek ez zarete ia aberatsak, klase media horren ideologia, kultura, ez? Pentsatzen dut, hasten bagara geure buruekin, baino gehiagorekin erresago edukiko dugula gero, gizarte mailan nolapaike inguruko estamentuek eta zerbait egiterik. Ez dakit nola, hori da kontua. Bai ikusten dela askotan, hori baztartzea bateo bat agertzen denean, eta gero egia da, niri baintze gertatzen zait, hainbeste eskale dauden eskalean, askotan da itogarri xamarra. Ze eskin batetik bestera joaten zia eta eskean, ezin diozu dena eman. Orduan, ez dakit, zein den bidea. Igual empatia faltan, ez? Inguruan duen jendearen empatia falta, eta normalizatzen dugu, naturalizatzen duzu, merkatuan egotea sarreran hor pertsona bat eskatzen, edo jantoki sozialetan jendea eskatzen, eta, como si fuese hoy llueve, como zer naturala. Noski, zer da, zako dut, 365 Paris. Eta geho, udala egiten ari den bidea mateakin loiteko, eta baina lata guztiz gehiegi daude, eta diruak eskaxak. Bastar guztietan.
Pues, egia esan ez dut ezagutzen, bueno, hori, gobernuz kanpoko zera, elkarteak eta, pues, bai, baina berez instituzioetatik ez dut ezagutzen. Egongo direla, baina ez dakit ba. Hasi behar da norbanakotik, baina hurrengo pausua zuzenean izan behar da antolakuntza. Osa, ikastea, ikertzea, mugitzea, kalera ateratzea, hitz egitea. Kaletik bueltan aterpean gara berriz ere, eta entzun ditugun iritzi guztien artean nik hartuko nuke hor emakume batek esan du eskale asko ditugu eta dirua urria da. Zentzu horretan ze puntutaraino da hori egiten alden irakurketa errealista bat edo badago alternatibarik, zer deritzuzue? Nik uste ez dakit. Nik uste ez dela dirua murritza dela, baietz, dirua murritza izan daitekela, baina nik uste gaur egun eta gure testuinguruan eta Iruñean kalegoeran edo azpietxe bizitzaren esaten dena ez, dauden pertsona guztiak atenditu daitezkela. Baina nik uste, obviamente, partida gehiago sartu behar dela, ez? Bai gizarte zerbitzuetan eta bai horrelako harretan, eta bestalde batetik ere sistema ere nolabait egokitu behar da gaur eguneko errealitateari. Eta prozesuak ez dira mugatu behar, baizik eta pertsona hauei erraztu behar zaie pixka bidea, eta horre guztiak nik uste deskongestionatzen duela sistema osoa. Ez da diru falta, baizik eta prozesuak ez direla ongi egiten edo... Bai, muga jartzen diogun bitartean edo oztopoa jartzen ditugun bitartean, balio digu aitzaki horrek, ez? Eske dirua oso mugatua dago, baina albidetuko bagenu, ja aitzaki hori ez litzateke existitzen. Bai. Eta honen arira, lehen egon gara pixkat hitz egiten, eta ere biak ados geuden esaterakoan ez dela bai soilik laguntza ekonomikotan gauzak zentratu behar soilik. Egora hauetan, kale gorean dauden pertsonak ez da soilik laguntza ekonomikoak behar dituztela baizik eta baitare gizartean parte hartzeko aukera izatea, ez? Eta askotan pobrezian dauden pertsonek edo kale goran dauden pertsonek sufritzen duten egoera horiek ez da soilik ez izatea errekurtso ekonomikoa baizik eta gizartean parte hartzeko aukera ez izatea eta haientzat nolabait egoteko lekuak ez egotea, horrelako gauzak. Lehen hitz egin dugu gara superpaternalistak, ez? Esan dut, askotan pentsatzen da ezakit, ez diote dirua eman behar eskatzen dagoen pertsona bati, porque seguramente zerbeza bat erosiko du, eta guk erabakitzen dugu ez diot dirua eman behar eta bokata bat erosiko diot, ezakin nola esan, baina ez diot aukera ematen berari aukeratzeko edo erabakitzeko zer nahi duen, nik erabakitzen du gainetik. Ez diot dirurik emango, ze bestela igual alkola erosten du, orduan boi a protegerle, ez, bezala. Eta hori berbiktimizatzen du pertsona, ez? Nik ari naiz bere nahiak jakin gabe nolabait erabakitzen, ez? Eta ez naiz hurbiltzen hitz egitera. Askotan jartzen ditugu gure beharrak beraien beharren aurrean, ez? Hemen oso ongi dago ekarri duzun adibidea mugikorraren ingurukoa zen, hori oso ohikoa da. Bai. Eta gainera nik uste dut, baldin baduzula kontaktua pixko bat, pobrezia egoera baten dauden pertsonekin, eta batez ere migranteekin hemen, oso erraza dela hori desmontatzea. Zergatik dira beharrezkoak mugikorrak, ez denontzako dira beharrezkoak, eta ez ginateke zertan sartu beharko hori epaitzera. Baina ja oso erraza da erantzutea, orduan erantzun diezaiogun, ez? Zergatik da garrantzitsua. Adibidez, Magrebeti datorren gazte batek mugikorra beharrezko ezinbestekoa dauka bere familiarekin kontaktuan egoteko, adibidez.
eta jo ezakigu gehienak etxera joaten gara ez, lanaren ondoren eta gure familiarekin gaude. Beraientzat tresna ezinbestekoa da. Eta gaur egun mugikorra erabiltzen da edo zertarako, ez? Medikuarekin zitak hartzeko, telefonotik deitzeko, ez soilik baita sare sozialetan eta eskubide horiek noski baita egiteko, baino baita ere, holako gauzetan ezinbestekoa da mugikorra izatea orduan. Gaur egun bizitzen garen gizartean mugikorra. Eta egin behar dituzten tramite guztietan ere eskatzen zaie mugikor bat izatea, eta baldin badoaz ez dakin nora tramite bat egitera, eta eskatzen zaio telefono zenbaki bat, eta ez baldin badauka telefonorik, hor dagoen, turnoan dagoen pertsona horrek, pum! En plan, ez dugu imaginatzen ez, telefonorik gabeko mundu bat. Pena da, igual, gehien pizten zaigun egoera, baina penatik pasako nahiko nuke beste batera, badela gorrotoa, ez? Gorrotoa ere egon badago, eta askotan izan daiteke oso agerikoa edo xumeagoa, zen molestatzen digu, pobrezia ikustea, pertsona bat eskatzen ikustea, edo hori, pertsona bat eskatzen eta mugikorrarekin, ez? Ja, zuzenean, ondarraldi bat dago. Inork ez duela esaten esplizituki, nire atarian lo egiten duen pertsona horrek molestatzen dit. Baina, bilatzen dituzu hori esateko beste era batzuk, ez? Adibidez, eske dena zikin uzten du, seguramente gezurra. Eske beldurra ematen dizi, igual lapurtzen dit etxera joaten naizenean, edo eske egun oso ardoa eta zerbeza edaten dago, eta zuri zer, oso nahi dut. Beldurra ere bai batu duzu, ez? Eta horrek zer ikusi handia dauka aporofobia hitzarekin, ez? Pena gorrotoa, baina beldurra ere bai. Hiru terminoa garrantzitsuak dira aporofobiari buruz hitz egiterakoan, ez? Ez soilik baino beldurra bai, niretzat galdera da zergatik ematen digute beldurra edo desodoso sentitzen gara olako pertsonekin. Ze nolako mezua dago horren atzean. Zergatik ikusterakoan pertsona bat kalean lo egiten duela sentitzen naiz deseroso. Azkenean egora horiek esan duguna, hitz egin duguna da gizartean pixkat islada eta da errealitate bat. Eta errealitate horri aurre egiteko bai. Errealitate horrek molestatzen bagaitu, ulertu behar dugu beste modu baten, eta errealitate horri aurre egin, ez, aldendu, ez? Aldentzen ez da desagertu behar. Horri esku behartu behar zaio, eta lehen esaten genuena, pobrezia ez da arazo individual bat, da arazo sozial, kolektibo eta struktural bat, eta horri aurre egiteko esku hartu behar da horrekin, ez? Bai, gainera, nik askotan ikusten ditut iraganeko diskurtsoak, ez, droga igual zabalduagoa zegoenean, eta egiten dut konparaketa bat, arriskutsua izan daiteken arren, ez, baina egia da, drogekin gertatu dela, utzi genuela momenturen batetan ikustea norbanakoaren erabakia bezala, badela, baino hain batetan, ez, baino arazo sozial moduan. Eta pobreziarekin, askotan jarraitzen dugu ikusten, naiz eta ez den batere agerikoa, baino ikusten dugu oraindik horrela ere, norbanakoaren erabakia bezala. Eta ez, gizartearen arazo bat bezala, eta askotan aporofobia hori dago beste gauza askoren atzean, ez? Demagun kartzelak edo demagun beste gizarteko arazo pila bat, ez? Adikzioak izan daitezke edo bestelakoak, igual irauli egin beharko genuke, ezta? Bai, nik uste Mariak lehen esan duen moduan, pobrezia egoeran egon gaitezkela edonor, eta zu hor urrun ikusten duzun pertsona hori zu izan zaitezkela edozein momentutan, eta erraz, gaur egun erraz hor egon gaitezkela ere, eta hori ez, norabait zehose empatikoagoak izan barko ginatekela ere horrekin. Empatian dago bidea edo elkartasuna zer ikusi gehiago dauka empatiarekin?
Bai, niretza da, pixka besteen azalean jarri eta pentsatzea Jonek esan du, hitz egin dugun moduan, pertsona hori pertsona dela, ez? Ez da ez ezagun bat. Eta azkenean bai empatian eta baita kolektibo eta entitate ezberdinen artean egin beharreko bultza eta pixkat horri aurre egin, ez? Eta baita ere, aporofobia gaur egun, da termino bat ez dela asko entzuten, baina baita horri ahotsa eman eta jakitea existitzen dela eta justo Iruñan eta leku askotan ematen dela eta pertsonak sufritzen dutela. Empatia, elkarlana, sare lana, kontzeptu hauekin geratuko gara, gorroto diskurtso hauei aurre egiteko. Eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Jone Arnedo eta Maria Argain, eta aterpean elkartuko gara berri. Paris 365 elikadura duina bermatzeaz gain, janzkera duina ere bermatzen dute. Ez janzkera duina, eta ez soilik arropa polita delako. Erabiltzaile batzuek oso gustu txarra baitute, baina horiek ere zein arropa hortera jantzi nahi duten erabakitzen dute. Ez dago pena, gorroto edo beldurrik, ez dago aporofobiarik, duintasuna baino ez.